Abenduak 15, kalera aterako gara Ikamako ikasleak hezkuntza komunitatearekin batera. Euskara zonifikazioaren legearen urteurrena da eta orduan honekin hautsi nahi dugu. Urteetan zehar maila ezberdinetako biztanleak sortu ditu zonifikazioak eta zapalkuntza honek eragin zuzena izan du Nafarroako ikasleriarengan. Legeak ezarritako eremu ez euskaldunean ez dago euskaraz ikasteko aukerarik, eta eredu publikoan eta eredu mixtoan ugariak dira euskaraz ikasteko aurkitzen ditugun trabak. Hamarkada guzti hauetan zehar, ehunka ikasleoi ehunka kilometro egitera behartu izan gaituzte, gure hizkuntzan ikasi ahal izateko. Beste hainbatek ezin izan ditugu euskaraz ikasteko jartzen dizkiguten traba guztiak gainditu. Geroz eta gehiago gara, lege honek eragiten dizkigun zapalkuntzekin bukatzeko beharra dugunok. Behar honetatik, jaiotzen da gaurkoan aurkezten dugun dinamika. Nafarroa bat delako eta ez ziru, ikasleok gure hizkuntzaren eskubidea aldarrikatuko dugu. Mugimendu euskaltzaileari egingo diogun ekarpena ikasle perspektibatik izango da. Baina nola ez, Nafarroa mailan borroka honen baitan antolatuta dauden gainontzeko, eragile zein herri ekimenak bidelagun izango ditugu lan honetan. Nafarroako ikasleok abenduaren 15ean kaleak hartuko ditugu Leidel Baskoentzaren ezeztapenak exigituz. Ikasle borroka zonifikazioarekin amaituko dugu, Nafarroa bat ez hiru.